Jaso duzuen urteko txostenean, iazko denboraldiari buruzko aipamena egiten dut. Kirol arloa eta baita ekonomikoa, ere bizia eta erakargarritzat definituz. Ilusioarekin topo egin dugu berriz ere, geure taldeaz eta geure nortasunaz arro egoteraino. Urte zoro bat, taldea eta zaleak bat eginez final bi jokatzeko. UEFA Europako Lig eta Kopa. Ez zen erabateko arrakastarik lortu, baina nazioartekoan galduta geneukan izena berreskuratu dugu. Eta aipamenak kirol lorpen eta lortzeko eraren eskutik heldu zaizkigu. Galdutako finalek etorkizunerako erronka erakuntzi digute. Gero eta lan gogorragoa egin bikaintasunaren bila. Duela urtebete batzar honetan, zuzendaritza batzarentzat, futbol oinarriko egitura indartzea helburu estrategikoa zela aipatu nuen. 12 hilabete pasa ondoren, azterketa luze eta zabalak egin ostean, aurrera pausuak eman ditugu klubeko egitasmo estrategikoa gauzatzeko. Eta bere baitan futbol oinarriko egitasmoa egongo da. Bere osotasunean Athletic Clubeko kirol proiektua hobetzeko. Hausnarketa kolektibo honen ondorioz, irtengo den egitasmo estrategikoan, baloreak lantzeari dagokion atala azpimarratuko da. Athletic sentimendua klubeko estamendu guztietan indartzeko, bereziki gure jokalariengan. Athletic Clubek desberdin izan nahi duelako, gainerakoentzat ahultasuna izango zena geurean indarra bihurtuz. Iraunkortasuna, bikaintasuna, gorputz eta arima saritzea, eskuzabaltasuna, berdintasuna, elkartasuna, geure ganatu eta indartu behar ditugun baloreak dira. Baina humiltasunez beste kirol proiektuetan ere, egon badaudela onartu behar dugu. Beraz, zein izan beharko luke gure balorelik berezigarriena? Konpromisoa, ezinbestekoa baita Athleticen proiektuaren bizi aupenarako. Plan estrategikoaren ildotik ere, azpiegituren egitasmo zuzentzailea irtengo da, eta definitzen ez den bitartean, inbertzioen bitartez bete behar guztiak betetzen saiatuko gara, Lezamako instalazioen gaurkotze zein modernizatze prozesuak gelditu ez daitezen. Zentzu honetan, azken hilabeteotan, belar artifizialeko zelai berri bat eraiki da, zazpi zelaia, erreforma integralak laugarren eta zeigarren zelaietan, eta baita ere lehen taldeko instalazioetan eta pabilloi estalian. Halaber, korrika egiteko pista berri bat eta gimnasio berri bat daukagu, eta aurki prentza aretoa berria inauguratuko da. Futbol oinarriari dagokionez, hainbat datu eskainiko dizuet. 181 jokalari daukagu. Hauetatik 186 bizkaitarrez osaturik. Lantaldeak gaztetu ditugu. Atzemate prozesuan alde bereziak ukitu ditugu eta ikastetxe eta klubentzako jarduera ezigarriak ugaldu dira. Adibidez, iazko denboraldian 160 entrenatzaile praktika egin zituzten Lezamako zelaietan. Gizartearekiko harremanetan kluba lan eskerga egiten ari da. Adibidez, estatutuei dagokienez, aurtengo otsailean batzar nagusi honek estatutuak eraldatzeko batzorde redaktorea izendatu zuen. Harrez geroztik, batzordekideak 15 egunez behingo bilerak egiten ari dira eta horren inguruan bazkideek ezohiko batzar batean erabakiko dute. Ea denboraldia amaitu baino lehen egiterik dugun. Euskararen erabilera eta normalizazioari begira, barne pausoak eman dira
Euskara Klubeko egunerokotasunean presentzia handiagoa izan dezan. Bestalde, Euskararen zabalkundea helburu duten hainbat elkarterekin harremanetan gaude, epe laburrera geure hizkuntza sustatzeko jarduera zehatzak egiteko. Giza ardura korporatiboaren arloan, minus baliotasun duten pertsonekin lanean ari diren elkarterekin hitz egin dugu, kolektiboaren beharrak ezagutzeko eta alden neurrian, klubaren baitan eta kanpoan erantzunak aurkitzeko. Halaber, gizarte bazterketa pairatzen duten pertsonez arduratzen diren gizarte mugimenduekin batera ari gara. Lan guzti hauetan, Fundación Athletic Club Fundazioaren protagonismoa handia da oso, eta are handiago izango da etorkizunean. Ildo beretik borondatezko langileen programa abian da. Gizarteak oroar eta sale zurigorriak, bereziki, fundazioak Bizkaian arlo guztietan daraman lanarekin bat egin dezan. Datozen egunotan, horren inguruko aurkezpen publikoa egingo dugu. Batzar honetan, iazko denboraldiko ekitaldi ekonomikoaren itziera aurkezten dizuegu. 2,5 milioi euroko superabitarekin izten dena. Datu hau eta gainerako kontu guztiak onartzea eskatzen dizuegu. Zifren inguruko azalpen zehatzak eskainiko ditu. Ostean, Alberto Uribe Etxebarriak kontalariak. Halaz ere, us nazazue nire ase betetzea aurreratzea. Iazko ekitaldian, Kubleko oreka ekonomikoa lortu baita. Horretarako, kiroli bilbideak bere eragina izan du, baina baita ere, oinarri sendo batzuk zituen kudeak eta ekonomiko bat. Aurrekontu zorroztasuna, iraunkortasuna, eta UEFA finantza fair playren arautegia betetzea. Labur biltzearen, kirol handinaia eta kaudimen arduratsua uztartu direla. Halaber, arlo honetako hainbat datu ekarriko nuke gogora. Zor garbia 7 milioitan gutxitu da. Bankuekiko zorra 13 milioitan gutxitu da. Babesak indartu dira. Langileen egitura klubeko benetako beharrei egokitu da. Eta klubeko kontuen kontu ikuskaritza txostena, inoleko salbuespenik gabe sinatu dela, gure kudeketaren hasieratik bilatzen genuen gardentasun espiritua agerian utziz. Aldi berean, aurtengo ekitalirako aurrekontua aurkeztuko dizuegu. Alderi garrantzitsuenak honako hauek lirateke. Superabita aurrekontuetan 42,8 milioikoa litzateke. Aurtengo denboraldiko kirol kostuak iazko denboraldian gauzatu zena baino txikiagoa da. Puntu honetan, arrobia eta oreka ekonomikoa lantzen dituen klua beharko genuke. 9 jokalarik kontratua berritu dute arrazoltasunaren eskutik. Kirol irizpidei segituz eman diren bajetan gertatu den legez. Etorri direnak, kirol aldetik interesgarriak zirelako etorri dira, baina baita ere ekonomikoki posiblea zelako. Halaber, barskideen kuota bere horretan mantentzea proposatzen dugu. Gure barskideek behin baino gehiagotan ahalegin handiak egin dituzte eta zentzuzkoa iruditzen zaigu klubeko egoera ekonomikoa ona denean, klubak berak bez zein kontsumarako prezioaren indizea bere gain hartu ditu. Finantza arloan ere klubak salaketa ezarri du Mediaproren aurka, iazko denboraldi telebista kontratua ez ordaintzeagatik. Guztira, 11,4 milioikoa da eskaera. Klubak Bizkaiko Ogasun Foralarekin zeukan zorra kitatu du,
eta ogasunarekiko zorrik ez duen ia klub bakarra da Athletic. Legea betetxeaz gain, hauze da ere hainbeste ematen digun bizkaitar gizartearekin konpromisoa berresteko era. Javier Aldazabal idazkariari hitza eman baino lehen, nirea eta zuzendaritza batza osatzen dugun gu guztion konpromisoa, kirol, ekonomi eta gizarte arloetan Athletic hobeago egiteko berretsi gura dut. Eta amaitzeko, askotan Athletic desberdina dela diogu, arrazoiz. Gure koloreak eramateko eta sentitzeko era bereziarengatik, eta aurrera daroagun filosofia bereziarengatik. Beraz, gure klua berezia dela uste baldin badugu, naturaltasun osoz ulertu behar ditugu gure klubaren erantzunak ezohiko egoera batzuen aurrean. Bestelakoak behar baitute izan gure berezitasuna defendatu gura badugu. Beraz, inor ez dadila harritu, zuzendaritza batza honek gure filosofiaren defentsa eta gure kirol lehiakortasuna epe laburrerako begirako balizko etekin ekonomikoen aurretik ipintzen baldin baditu. Gure lantaldea eta gure klubeko egitura hobetzeko egunero lan egin gura dugu eta horrela izango da etorkizunean. Horregaitik, geure bizi araupenerako funtsezkoak diren baloreak eta Athletic sentimendua sendotzeko dauzkagun baliabide eta alegin guztiak erabiliko ditugu. Eskerrik asko.